Bai, deia Ardantzeta taldeko Alberto Domingori eta bioi buruatu zitzaigun, duela urte terdi. Azkenean, hemen noainen ospatzen genuen inauteria, zelako maileguen multzo bat ez, ez zegoen ez dugu jaso inauteri propiorik eta orduan hartzen genuen Nafarroa eta Euskal Herri osoko landaremuko inauteritako pertsonai desberdinak, eta ateratzen genituen karrikara larun bat arratsaldean, Mielotxin, Ziripot, Txatxoak, Inude Tarzaiak, Zaldikoak eta Momotxorroak, eta horrekin egiten genuen, eta ikusten genuen, ari ginela nolabait ere islatzen gure inguruko, gure lurreko inauteria, baina azkenean ez genuela hemengo deus. Eta jakin badakigu izan dela, hemen ere existitzen zela eta ospatuko zela hemengo modura, eta horrekin kezkaturik hasi ginen. Asmatutako historio bat da, Txantxagain asmatutako pertsonaia bat da, baina hori sortzeko oinarritu gara hemengo tradizioan. Eta horretarako ikertu ditugu hainbat liburu, hemen Elortzibarri buruzkoak, orain dela 30 bat urte argitaratu zirenak. Hor egiten zen erreferentzia txiki bat inauteriari, ospatzen zela karriketan jendea mozorratzen zela, agertzen zen mozorro hitza gazteleraz, gaztelerazko testu batean. Erran nahi dut mozorro hitza, hori musikarekin, karrikan, gauzak biltzen, eskean, eta gitarrak eta bandurrekin, eta zerriltzearen ondotik. Orduan, hori guztia sartu dugu koktelera batean, eta horretaz gain, hemengo Elortzibarko ondarez materialaren artxibategian ere aritu gara, pixka bat arakatzen, eta hortik atera dugu garai bateko janzkerak, garai bateko iturak, jatekoak, eta horregatik sortu dugu Txantxagain, 19. mendeko gizon bat, Txantxagain, Andrikaingo Txantxo, Andrikain lehen hemen zegoen herri bat da, orain ja ez da herri. Eta, edan zalea, lapurra, lagunik gabea, musika zalea, parranda zalea, eta gauzak zerriltzeko puskak momentu batean lapurtuko dizkiguna.
Basira batean erran bezala, hori Alberto Domingo eta biok izan ginen, ideia hau izan genuenok, eta forma ematen, urte terdi azkenean hasi ginenetik, hori denbora asko pasatu da. Javier Irigoyen, bertako musikari bat, ere batu zitzaigun, eta lagundu zigun pixka bat historioari forma ematen, eta personaiekin, eta bar. Eta ja, orain dela hilabete batzuk, gure kolektiboak, noaingo gau eskola eta ardantzeta bete-betean implikatu ginen ja kolektibo gisa honetan, eta proposamena ekarri genuen noaingo kultur patronatora. Eta, hori izan da inflexio puntu handi bat, kultur patronatoa implikatu da, eta hori hasi gara sare handi bat josten, hemen bertako langile gehitzen dioten profesionaltasuna, eta hori da azkenean implikatu da Ibarreko antzerki taldea, implikatu da eskola ere, prestatu ditugu unitate didaktiko batzuk eta lantzen aritu dira, Janira Kalbo marrazkilariak ere diseinatu du txantxagainen irudia, eta bertze personaien irudiak, eta pixel arteko diogok ere historioa ulertarazteko eta jendarteratzeko bideo dotore bat egin zigun. Orduan hori sare handi bat egin da azkenean. Hasieratik urte terdi, eta ja turboara sartuta eta hori kolektibo guztiak implikatuta, jende guztia implikatuta, 3-4 hilabete, lanean bete-betean. Momentuz jasotzen ari garena dena positiboa da. Hori herrian jendeari ideia ona iruditu zaio, oso jende gutxik aipatu du zergatik lehengo personaia horiek baztertu, Mielotxin, Ziripot eta horiek, kontra jendeak ulertu du gure proposamena, azkenean momentuz proposamen bat da, eta hori eskertu du hemen errotuko den zerbait sortu izana. Eskolan ere oso harrera ona, gainera bakigu eskoletan denbora kudeatzea eta oso zaila dela, eta naizta azkenean hilabete batzuk izan oso harrera ona izan dugu, materiala lantzen ari dira, beraien inauteria ere moldatu dute pixka bat, eta azkenean hori txantxagain ere egonen da eskolako inauterian, eta oso harrera ona bai.
gehitu diogu, bueno, sortu dugu historio bat, inauteri berri bat daukagu. Horretaz gain ere, egunaren eskema aldatu dugu pixka bat edo osatu dugu. Eta inauteria lehen arratsaldeko 6etan, 6:30 hasten baldin bazen, orain hasiko da goizean. Goizean gehitu diogu, puskabiltza bat, hiritar bat, nola gauzatzen dugu, baina bai, aterako gara goizeko 11:30etan, hemen musikarekin, Egi Eder akordeoi taldeak eta ardantzetak jarriko dute musika, eta abiatuko gara eskean, eta horrekin herri bazkari bat eginen dugu Txarrantxulo elkartean. Eta gero arratsaldean, betiko kalejirari edo desfileari gehituko diogu gure istorio berri hau. Diritanbo, hemengo bertako antzerki taldeak ere prestatu du antzezpen bat, aurten lehenengo urtea denez hobeki ulertarazteko, eta egonen dira 2-3 akto txiki, eta azkenean txantxagain agertuko da, jendeak harrapatuko du, eta azken momentuan erabakiko da erretzen dugun, edo denok onartzen ditugun gure miseriak eta gure trapu zarrak eta gure gaizki egindakoak, eta arazo guztiaren errua edo persona batean irudikatu beharrean, denok hartzen dugun gure ardura eta erretzen ditugun zutan trapu zarroiek eta hasten garen udaberria garbi eta zerotik. Antzezpen xume bat izanen da eta ez dago testu handirik, baizik eta pista batzuk, aurten lehenengo aldia izan da, ongi ulertzeko istorio hau. Eta bai, asmoa da jendeak interaktuatzeko aukera izatea eta pixka sartze, txantxagain zirikatzea eta kontrara eta hori, pixka bat, bakoitza bere moduan parte hartzea, bai. Hori inauteri bat da, Elortzibarren gaude, Noainen, 21. mendean, eta guk ez diogu inori erranen nola mozorratu behar den, eta seguru gaude Spiderman, eta piratak eta olakoak, eta Puigdemont egonen direla, eta ez zaigu gaizki iruditzen, baina guk txantxagainen inguruan edo unibertso horretan sortu ditugu 5 irudi, 5 pertsonaia, garai horretako ofizioekin lotuta. Eta, hori Janira Kalboren marrazkiekin lagunduta irudikatu ditugu. Dira sotolariak, garilotzaileak, arotzak, artzainak eta mondongeroak, zerriltzekoak. Eta, irudi batzuk daude, hori hemen diseinatu direnak, Janirak diseinatu dituenak, baina
guretzat gustatzen zaigu erratea irekiak direla. Azkenean islatzen dute garai bateko ofizioak edo janzkerak, eta guri gustatuko litzaiguke bakoitzak bere moduan janztea gutxi gora bera eta horrela irudikatzea garai hori. Ez dute izanen bakoitzak paper espezifiko bat edo berak egiten dituen lapurreta txiki horiek, eta azkenean jendea ateratzen dela goizean musikarekin bere bila, eta topatzen ez dutenez, arratsaldean ere aterako gara bere bila, baina hor gure trapu zikin horiekin estaliko dugu aurpegia, modu serioago batean bila joateko. Jendeak ikusi eta parte hartu nahi badu, goizean 11:30 aurrera eta noaingo kulturzentrotik abiatuta kale jira, puskabiltza, Bazkaria Txarrantxulo elkartean, eta 6:30 aurrera hemendik ere, noaingo musika eskolatik abiatuta, arratsaldeko kale jira. 7:30 San Miguel plazan bukatuko dena, eta 8:00 eginen da trapuzarren erretzea edo txantxagainen erretzea eta txistorra jatea. Gustatuko litzaidake aipatzea hori elkarlan hori, aipatu dudana, eragile desberdinen artean sortu den lan giroa eta giro politori, kulturzentroaren laguntzarekin. Eta gero hori azkenean dela berrikuntza bat, baina berrikuntza horren helburua da erroetara itzultzea, hemen ezagutu ez dugun inauteri batera bueltatzea, eta hori, azkenean inauteriak direla hori, tapatzea, trapuak, musika, kalea, jendea eta jatea eta dantzatzea.